La Costa Brava Stage Run és una cursa per etapes que comença a Blanes i acaba a Portbou, és a dir, tota la Costa Brava. La fem en 3 etapes i així pots triar una mica 2 modalitats. La primera etapa és de 23 quilòmetres i la segona i tercera pots fer 30 o 50 quilòmetres, així s'adapta a les característiques de cadascú. Ba, hemen gaude. 10 korrikalariero erotzeko urte berezi honetan guri gehien egitea gustatzen zaigunari ekiteko prest. Blaneseko hondartzan hasi eta 3 egunetan Portbouraino joango gara kostalde malkartzu honetatik korrika eginez. Eta ziur dena emanez. Izan ere, naiz eta lasterketa ez izan eta gainean dortzalik ez eraman, gutako gehienok norbait aurrean eramatea ez dugu oso ondo eramaten. Eta azkenean, lehia txikiren bat aterako dugu hemendik. Hemengoaz, 2 kilometro besterik ez, baina, 2 kilometro ikusgarriak benetan, oso polita, beti kostaldetik, gora eta bera denbora guztian, hemen ez dago atsedenik hartzerik, eta, iruko talde bat ingara, eta hemen broma gutxi, Esan, jendea egurreko gogoak indao, eta horrela jungo gara. Costa Brava, euskarara itzulita, Kosta Arrokatsua ero izango zen. Eta hori da ibilbidean aurkitzen ari garena. Hondartzaren bat ero beste eta arkaitz asko. Azkenean guztiga. ¿Qué va a tomar el caballero? Un filete a la piedra. ¿A la piedra? Hoy kilometro. Urrutetik gatoz. Egon gara. Hondartzan duela ia 3 ordu. Eta hemen oin, azkenengo jetxida. Hemen daukazue, lehen etapa bukatzeko, Tosa de Marreko ikuspegi ezin hobea. Eta herrian sartzeko, sarrera bereziena eta ezagunena erabili dugu. Aintzinako harresian dagoen Deabruaren zuloa. Piedra, papel, tijera. ¿Qué hacéis? Piedra, papel, tijera. Gana. Amateo, ¿qué haces tú? Venga. Primera etapa del día. He aprendido ya a hacer 4 recetas de repostería. Al ritmo, o sea, él iba hablando, yo iba así y me iba explicando, le tienes que añadir el azúcar poco a poco. Mientras mezclas los huevos... El panel quedará bueno, Así todo el rato. Ha sido muy bonito, el paisaje espectacular, hablando de pasteles, imagínate, disfrutando, ¿sí o no? Egunon, bigarren eguna, orain Tosa elmarratzen utzi eta kotxean Aiguablabara goaz, bertan aterako da gaurko etapa, 32 kilometro, 1000 metro positibo, dena kostaldetik atzo bezala, baina korrikalarioak, eta gero la eskalara iritsiko gara,
Eta, bueno, dena ondo badoa, eguerdi alderako iritsiko dela, eta arratzaldean plana daukat. Kriston plana, erromatar garaira bidaiatuko du, baina enoa zer aurreratzen. Aurrena, hau, korrik egitea. Ia zemoz ateatzen da, eta ero-erokoak. Atzoko etapa motza, baina gogorra egin zen. Eta gaur 3 partaide gutxiago aterako gara. Atzo, gurekin zegoen frantsesa 2 ordu lehenago atera da eta guk baino 21 kilometro gehiago egingo ditu. Nik atzoko palizatik errekuperatzearekin nahiko lan. Ia nola bukatzen dugun eguna. Es lo que te perdas por la Costa Brava. Hoxe, ibilbidea erlojuan tokatzen da jarraitzea, eta batzutan ez daume ikusten, eta galditzen zara. Buelta da ertiko bidera, eta aurrera. Berriro ere galdu gara, buelta atrás. Dirección incorrecta, emango izu ni zuri dirección incorrecta. Iskilerak pila bat egon guztia gora eta bera, iskilerak gora, iskilera bera, eta erdi galduta ibiltzea. Hemen, ez dakigu nondidan, eta itxasoa, gero erreka bat daukagu, hortik ere erreka bat, eta nik uste dut zapatilla kentzea tokatuko dela. Bueno, zapatillas. A la mano. Y pasar andando. Sí. Se masca la tragedia. Bueno, va. Abentura nahi zenuten? Hemen daukazue. Letra larriz idatzitako abentura. Eta ziur hau ez dela dena. Antolakuntzakoek abizatu didate inguru honetan beste sorpresatxo bat dutela guretzako. Beraz, egon prest, kurbak datozela ematen dueta. Padelsos taula horrekin doana ez alda antolakuntzako Jordi. Ai, amatxo maitea. Hau da hau. Eta orain arraunean. Top, arraun. Top, arraun. Sartuta tera, deno batera. Top, arraun. Top, arran. Hala, Marta, hor gelditzen zara. Ni banoa gaurko etapa irabaztera. Gaurkoa benetako lasterketa izango balitz, tarte honetan denbora gelditu, eta gero berriro jarriko ziren martzan. Dena den, dortzalik ez daukagunez, inguruaz eta ibilbideaz gozatzea tokatzen da gaur. Azken metroak eta nola ez, kamera bat begira dugunez, esprinta bota beharko dugu. Azkena, putxika galera. Aquí mismo. Eta gure atzetik, 2 ordu geroago eta gu baino 20 kilometro gehiago eginda, gure lagun frantses nekaezina. Eta gure asmoa ondo pasatze ere bada, eta aldela gehiegi ez galtzea gaurkoan. Azken etaparen hasiera, esan ja nekea, egun hauetako nekea, oinetan nabaritzen hasi gara ja. 400 metro positiboko igoera badaukagu, gaur 30 kilometro dira, eta gure azken 30 kilometroak.
Bon dia! Bon dia, Catalunya! Què vols? Tira! Bon dia, Euskadi! Beno, orain arte esan ez badu ere, gu bizitzen ari garen esperientzia ikusgarri hau zuek ere bizitzea nahi dugu. Egungo egoera dela eta aurten ezin izan da lasterketa egin. Dena den, hau guztia konpontzen denean lasterketa egiten jarraituko dute. Eta 3 egunetan guk egindako ibilbide bera egingo duzue zuek ere. Animatu! Ibilbidea ikusgarria da, Niri, bidaia honetan, mito bat erori zait. Beti pentsatu izan dut inguru hau guztia hondartzaz eta urbanizazioz beteta zegoela. Eta ez zuela bertara oportan etortzea merezi. Ikusi duana ikusi ondoren, seguru nago bueltatuko naizela etxekoekin. Dena daukagu, itsasoa, natura, gastronomia, eguraldi ona, korrika egiteko ibilbide pila, dena, eta gainera, etxetik nahiko gertu. Ara, Marta, barruraino. Ba aldela, ni ez naiz guztiko. Yep. Azken kilometroa dena berantza, ja. 3 ordu erdi horringo horremen gaudea pixot. Sakatzen azkenengo jetxieran. Estrabako fanatikoe jakin behar duzue, azken jaitxiera horretako errekorra nirea dela. Eta hemen gaude, Porbouko hondartzan gure abentura ikusgarri honetako azken metroak egiten. Hau ezingo du amaitu azken sprint bat egin gabe, ezta? Iepa!